haserreko printzea. Da orain entzun raper honen historia, nolatan behin aldatu zitzaion zoria. Tira onartzen dut neu izan nintzen, garai baten hankaskora utzi zuen Abeler, ha! Mendebaldeko Filadelfian hasia, saskibaloian erakus entrebezia. Auzoan ezia eskolatik kanpo lagunekin aserratzen nuen egunero polizia. Behin itxura txarra zuen talde batek pilota bihurtu ninduen haiene, ta matxok zioen garraz egiten ozen. Osa bat aizebarekin joango zara seme. Bale, taxi bat atzeko txistukatu nuen, ta matrikulan jarritan erizena zegoen. Arraroa zen, baina nuezan ezer, bakarri gauza bat, tararoa bele. Behin, han, autotik atera nintzen zorion etxarri kortapat zela esan da gero roionez, ta mendik aurrera legendastera doa. Eguno familia, egun non auzoa, ha!